Kaixo, ni zuri naiz, eta publizitatea zer den azalduko dizuet. Publizitatea, hori ez da deabur kapitalistaren tresna? Ez, publizitatea oso garrantzitsua da gaur egun zerbait saltzeko. Publizitatea 3 arlo desberdinetan nazten da. Kreatibitatea, estrategia eta teknologia. Nik iPhone bat daukat. Lehenengo arloa estrategia da. Publizitatea nola aplikatu behar den planifikatzea da. Egia. Bigarren arloa kreatibitatea da. Arazo arruntei irtenbide berritzaile eta onak ateratzean datza. Naiz eta denok izan kreatiboak, denborarekin garatzen den zerbait da. Korrikalariak egunero korrik egiten duen bezala. Kreatibitatea landu egin behar da. Ni oso kreatiboa naiz, ikusi nire Painteko marrazkiak. Hori zer da? Elsa, Frozen filmakoa. Hirugarren arloa teknologia da. Publizitatea sortzeko eta saltzeko teknologia berrienak erabili behar dira. Adibidez, sare sozialak, geolokalizazioak, smartphoneak, internet eta abar. Jarratzaile berri bat daukat, Twentin. Yes! Publizitatean gauza berri eta interesgarri asko ikasiko dituzu. Ingleseko hitzak adibidez. Brainstorming, target, briefing, spot, storyboard, street market, naming. Yellow, 1, 2, 3, modern concepts, Publizista hona izateko beti haratago joan behar zara. Hitzaldi bat promozionatu behar baduzu adibidez, pasta barietate handi bat oparitu. Horrela, eundaka pertsona etorriko dira. Eta baita kafea, jendeak lo ez hartzeko. Hitzalditan gauza asko ikasi ditzakezu. Marketing digitala, smartphoneetako app mundua, medio agentzien lanak, eta beste hainbeste arlo ezberdinetan. Divine. Publizitatean hizkuntzak ere oso garrantzitsuak dira. Naiz eta ingelesak edo gaztelaniak presentzia izugarria izan, euskerak ere badu bere lekua. Euskerak hitz joko eta esamolde asko ditu, gaztelaniak eta ingelesak ez dutenak, eta joko asko ematen dituzte. Beraz, euskaldunentzat egiten den publizitatea gomendagarria da euskara sortzea, eta ez geratzea beste hizkuntza bateko itzulpen kutre batean. Atsedenik ez, drogarik gabe! Hau izan da guztia. Publizitatearen buruz gehiago jakin nahi baduzue, Mondragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazio graduan matrikulatu. Ez arete damutuko. Bye!